Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri ikusentzuleak, hau handik eta hemendik saioa dugu eta gaurkoan Hurbiletik atalean historialari bat ezagutzeko aukera izango dugu, Hurbiletik ezagutzeko aukera gainera. Josu Txueka dugu gaurkoan hemen gure sofan. Arratsaldeon Josu, zer moduz? Ondo esan behar. Pixko bat ostuta, Bai. herrira iritsita ni Donostiatik etorri naiz eta hor 10 gradu gutxiago edo gehiago ditugu eta nabaritzen da, baina bueno, Donostiara, Iruña herrira etortzen naizenean beti gustora. Oso ongi. Familiakoak ikustera, lagunak ikustera, gaur esatako daukat afari aspaldiko lagunekin eta beti gustora. Eguberri egun hauek orduan probestuko dituzu. Bai, probesten ari naiz, bueno, lan egiteko nire gauzetan, klaserik gabeko egunak diretaula, eta bueno, badita ere familiako afariak eta bazkariak eta... Konpromisoak. Bai, konpromiso, baina konpromiso honak. Oso ongi. Historialari zarela aipatu dugu, hori baino gehiago ere bazara, baina izenarekin bakarrik ezin garenez geratu, zein da Josu Txueka? Aurkeztu iguzu zure burua. Bueno, pues ja adinean aurrera doan persona bat, eta gainera hori kontuatu gabe, esatako, ni aspaldian ikasi nintzen irakaskuntzan, baina irakaskuntzako urteak pasatu zaizkit oso azkar. Eta konturatu gabe esaten duzu, jubilatzear zaude, edo ja jubilazio hartzeko moduan, eta hilea bai, pizkanaka txuritu egin zait, baina hori ematen du urte batzuk oso azkar jundirela, eta hori, pentsatzen duzu adineko personaia zarela, ez zarela gazte bat, 60 urte ja bete ditut, eta, bueno, hori, nor naiz, Lerinen jaiotako persona bat, gero Lizarraldera junzena bizitzera, familiakoekin, noski, eta gero Iruñerrira, eta gero Iruñetik kanpora, eta gero, irakaskuntzan batez ere eman ditut azken urteak, eta, ez dakit, definituko nuke, persona irakaskuntzan aritutakoa, eta beste batzuk bezala hainbat zaletasuna dituna, eta, ez dakit, ohiko persona edo persona arrunt bat, nolabait esateko, baina hori, ordenada horietan mugitu dena. Bai, Lerinen sortua, Nafarroako hortxe hegoaldean, Herriberan, baina nongoa egiten duzu zure burua? Erditxantxetan batzutan esaten dut, apatrida naizela, zeren hori, leku askotan ez, baina ezberdinetan ibili naiz, baina azken urteak eta konturatu gabe urte gehienak nire bizitzaren bidean oraitzateko Donostian eman ditut. Baina ez dut nire burua Donostiartzat jotzen, baina, pasaitu bat kontatuko dizuet, orain dela gutxi izateko junginen mendira hemengo lagunekin ta horrela, udazkenean zen edo urrian oker ez banago, eta hasi nintzen patzaranak biltzen, eta egin zidaten argazki bat esan zuten, behira, ohiko Giputxa Nafarrora patzaranak lapurtzera datorrena, eta aldatu nire WhatsAppen profilaz jarri nun argazki hori, esan nahi dut, igual bai, Donostiarra naiz, ja, zeren, baina, apatridatzen zu honean, zeren, esateko, Iruñan, erroldatutan egon naiz, oain dela gutxi, esan nahi dut, oain dela 3-4 urte arte, hain zuzen ere, batez ere, nahi nulako Nafarroan botoa eman, eta ez Donostian. Baina azkenean, erroldatu behar izan nun, edo jarri behar izan nun nire burua erroldan Donostiar bezala. Zer nahi zen? Hori, ez dakit. Lerinen jaio, Lizarran ez hasi, eta gero Iruñerrian oso urte politak eman ditun, baina gero ikasketak direla medio, edo lana dela medio, ja, Nafarroatik kanpo, eta gero, jarri nintzen bizitzen, eskondu nintzenetik Donostian, eta hori urte gehienak Donostian ematen ari naiz, azken urteak gutxienez. Bizitzaren erdia, ja, eman dut Donostian. Oso ongi, guazen pixkat atzera salto egitera, zure haurtzarora. Gogora ekartzen, ekarriko ditugu, zure lehenengo oroitzapen horiek. Ni jaio nintzen esan dudan bezala Lerinen.
Baina Lerinen bakarrik 4 urte bizi izan nituen eta oso oroitzapen txikiak ditut, ez? Baina hori, urte desente eman genitun gero edo eman nitun Lizarran, eta hor bai. Hor dago gainera esaldi bat gustatzen zaidana, ni guain historiagile bezala beste lan batzuen artean daukat hildo bat dela erbestearena. Eta erbestera jun zen Espainiako idazle batek, Mas Haubek, horrek esan zuen oso garbi eta bat egiten dut berarekin, uno es de donde hace el bachiller. Pertsona da, batxierra, esan ez berak, hain zuzen ere, urte horiek, nerabe urte horiek, batxierra egiten dituzun urte horietan da horrela, persona bat markatzen ditula, ez? Eta nik urte horiek eman ditun Lizarran, eta orduan, bai, Lizarrako urte horietaz oroitzapen asko, onak gehienak, edo gehienak izango genituzke, bueno, badire oroitzapen, igual kaskar batzuk, kolegioarekin lotutak, batxierra egiten nun bitartean hain zuzen ere Lizarran zegoen orduko kolegio bakarra genuen gizonok esatako ez egon institutorik, eta neskek berdin, neskek batxierra egiteko egin behar zuten monjen ikastetxe batean, eta bueno, igual horrekin lotuta igual oroitzapen ez dira inonak, ez? Kolegio horretako, baina gainontzeko guztiak oso onak dire, eta bueno, Lizarran hori, 4 urtetik kou egin bitartean hor egon nintzen, eta hor, esatako mendizaletasuna, euskaltzaletasuna, hor esatako hasi nintzen euskera ikasten, ja ordurako ni batxillerran nengoen, eta ikastola martxan jarri zuten, oso ikastola txikia, jarri zuten martxan gainera oroitzen naiz, frontoiko pasillo batean, zabaltzen zen pixko bat pasilloa, eta probestuz hori, leku hori, eta jarri zuten moketa lurrean eta bi aldetan egurrezko manpara batzuk, hor hasi zen Lizarrako ikastola, baina guk aukera genuen, esatako, ja, heldu ginenok, nik orduan izango nituen 14-15 urte, gaur egun deitzen dugun gau eskola antzekoa, genuen arratsalde partean euskera ikasteko. Eta hori izan zen nire lehenbiziko hurbilketa edo lotura edo bai eltzerea euskerarekiko, ez? Eta hor oroitzen naizetako lehenbiziko aldia egin genunean Olentzero, eta brusoiak taulako gauzak egin behar genitun, dana zen utzetik abiatzea, baina horrekin batera hori, nik uste dut, kontzientzia politikoa ere bai, hasi ginen hartzen, naiz eta oso gazteak izan, ziren orduan, Frankoren azken urteak, 70 aurrera, ni horitzen naiz, orduan bai, banitun 14 urte, Burgosko prozesua suertatu zenean, eta gu nahiko txiki ginen, baina ja, orduan ikusten genuen zer gertatzen ari zen, eta horrela ez, eta gu baino pixko bat handiagoekin juten ginenean mendira, eta horlako kontuak aipatzen zituztenean, eta horrela, politizazio edo kontzientzia politiko bat baita ere, nik orduan Lizarran hartu nun, nola esateko, euskaltzaletasunarekin batera, mendizaletasunarekin batera, dana zegoen multzo berean. Mendira juten zinen, eta esatako, mendira juteko nire amak egiten zidan txanoa, guk eskatuta gainera, ama, egidazu, erderaz, nire amari erderaz, mama, egidazu txano bat txuri, gorri eta berdea. Eta ama, oso, eskuona ditulako sukaldaritzarako, baita ere, arropa josteko duan. Txintxo, eta ama, egidazu una txaketa de carbonero, deitzen genitun, olako txaketak, baina armarriekin, con los escudos, eta ama txintxo, eta mendira juten ginen, olako txuri, gorri eta berde txano horrekin, eta esan nahi dut multzo berean zegoen dena. Naturarekiko, batez ere, mendiarekiko zaletasuna, euskal zaletasuna, politika hartze prozesu hori piztea gutxienez, esaten dut, 14, 15, 16 urte genitun, ulertzen.
Baina, eta hor dana, esatako, nik Lizarran bizi izan. Eta horregatik, bueno, pues, Lizarrarekiko nolabaiteko, bueno, pues, ez nuke esango amodio, baina bai oso, bueno, sentimendu positiboa daukat, hori dana, hor bizi izan nulako, eta segurazki ez nintzateke izango naizen bezala Lizarrako urteak eta olako giroa ezagutu gabe. Gogoratzen duzu giro horretan eta adin horretan, orain aipatu duzun egoera horretan, ez, kontzientzia hartzen joan zinen horretan, handitzearekin zer izan nahi zenuen, profesionalki? Bueno, ni oso garbi neukan, eta ez dakit, segurazki bakoitzearen ezaugarrengatik eta horrela, letretako bidea hartuko nula. Nik aita nun abokatua eta etxean beti, bueno, irakurtzeko zaletasuna handia izan da, eta batez ere, aitaren aldetikan egundoko eskuzabala liburuak erosteko, aldizkariak erosteko, ni oroitzen naiz beti, esatako Lizarran, geundenean, ni beti juten nintzen, bueno, bizpairu leku zeuden hori aldizkariak eta egunkariak saltzeko, eta horrela, eta juten nintzen, eta esaten nun, bueno, aldizkari hau eramango eta ez nun ordaintzen, esaten nun, ya le pagará mi padre. Eta egia zen, nire aita gero pasatzen zenean, esaten zioten, etorri da zure semea eta eraman du aldizkaria. Esan nahi dut, aitaren kontura. Eta nik erosten dituen orduko aldizkaria politizatuak edo politikarekin zerikusi zeukatenak. Cuadernos para el diálogo, Triunfo, eta beti aitaren kontura. Eta beti olako giro, letretako giro eta giro ireki horretan, bueno, ni banekin letren aldetikan jungo nintzela, eta esatako batxillerra egin unean, orduan batxillergoa zen 6 urtetakoa, eta 4. mailatik gora, 5. da 6. mailan, ja bereizten ginen, edo bereizten ginen letratakoak eta zientzietakoak. Eta nik hartu nun, noski, letratako bidea. Eta gero, kou egin nun ere bai, ni horitzen naiz ja, orduan ja, kou egin nun hemen, Iruñan, eta Ximene de Herrada deitzen den, edo deitzen zen, oain uste dut, ez dakit aldatu duten, Institutos de la Plaza la Cruz deitzen dira, baina, orduan zeuden bi, neskentzat Príncipe de Viana uste dut zela, eta guretako gizonezkoentzat zen Ximene de Herrada. Eta Ximene de Herrada horretan, oroitzen naiz, kou horretan, ziren 6 talde, 6 gela, zientzietakoak eta bat bakarrik letratakoa. Eta letretan ginen, gero, gehienak zuzenbidea, batzuk kasetaritza, beste batzuk filosofia, edo filosofia letras ditzen ziren, edo, bueno, historia nik egin nun, eta horrela, baina nik oso garbi neukan, baina, eta batxillerran berdin, esan nahi dut, gehienek hartzen zuten zientziak parkatu, eta gutxiengo batek hartzen genuen letra, baina letreten adarra edo, eta nik oso garbi neukan, egingo nula, edo zuzenbidea, edo filosofia, edo historia, bolako zerbait. Filologiak esatako ez, gero pentsatu dut, bueno, euskara dela eta, digo, bueno, pues, gainera, bueno, euskal filologia ez egon, izatekotan filologia klasiko, literatura. Bueno, gustatu egin zait beti literatura eta asko irakurtzen dut, baina orain batez ere nik eleberriak baino gehiago irakurtzen ditut, edo saioak, edo historiako lanak eta horrela, ez? Baina nire buruan sartzen zen hori, holako esparru hori, zuzenbidea, edo filosofia, edo historia. Historia betidanik oso gustokoan, eta esatako, ni horitzen naiz batxillerrean esatako hartzen nun berehala historiako liburua, eta nik neuk saiatzen nintzen zabaltzen hor zetorrena. Eta, bueno, ez da arrokeria, baina ni horitzen naiz, 6. mailan nik arteko irakasleari esaten nion, pentsase nolako, bai, pues, erdi arrokeria edo ausardiaz, esaten nion. Eta zergatik ez dituzu jartzen, zuka beti, ez? Zergatik ez dituzu jartzen diapositibak taula, eta zen apes bat, eta gero azkenean, orduan gau, diapositiba ziren gauza moderno bat. Hitz egiten naiz, 72an, 73an. Eta azkenean, apes hori zen, apes bat zen, bueno, pues etorri zen egun batean, proiektor batekin eta diapositikin, baina zen nahi dut, eta nik asko irakurtzen nun, liburu honetatik kanpo gustokoa neukalako, historia taula. Politika ere bai, filosofia ere bai, baina gau, filosofia
Orduan ni horretzen naiz hori, naiz eta kolegion pui horretan, Lizarrako pui horretan izan irakasle esango genuke majo bat, baina azken batean zen apes bat, eta zen apes bat konservadorea. Eta azkenean, horre ikusten zen, naiz eta gu ume mukizu batzuk izan, berotzen zenean ikusten zitzaion bere alde konservadorea, baina saiatzen ginen, edo batzuk gutxienez, klasetik aparte ematen, klasean ematen zigunetik aparte, gure aldetikan, gure burua berazten, hori, batez irakurtzen, ni beti esan dut, karreran ere, igual gero gaur, hasi ginelako edo hasi nintzelako politika kontuetan, militantzean eta horrela, asko irakurtzen genula, eta klasean ematen zigutena, edo fakultatean ematen zigutena, baino askoz gehiago irakurtzen genitun kanpoan. Baina, orduko testingurua ere bai, politizazio handiko testingurua zen, eta kasu batzutan, nire kasuan, militantzia tartan zegoelako, ohituta geundelako eta gustoa genitulako hori irakurtzea, eta hori, eta asko eta asko ikasi dugu, eta neurri handi batean, formatu gaitu, fakultatetik edo ikastetxetetik kanpo izandako jardun militantea, bai? Publiko hitz egiteko, gauza bera. Ni oroitzen naiz egin unean, karrera maitutakoan, kap deitzen zena, irakaskuntzarako ikastaroa eta horrela, eta lehenbiziko aldiz egon nintzenean, eta orduan bai zela berrikuntza kamara baten aurrean klase bat ematea, ulertzen. Guain, leku guztietatik ditugu kamarak eta hola, baina eta jendea ja ohituta dago, umeek ere bai, hasten dire txikitatik kamerekin eta horrela, baina eta ni oroitzen naiz, hori, lehenbiziko klasea eman nunean hola grabazio batekin, esan zeaten, irakasleak esan zeaten, zu ohitura daukazu publikoan hitz egiteko, eta ni isildu egiten nintzen, baina nik noski baiet, ohitura genuen hain zuzen ere, asambladetan eta olako forotan, askotan publikoki hitz egin behar genuelako. Orduan, baliogarria izan zitzaigun alde barretikan, batzuei gutxienez, hori, militantziaren bitartez izandako jarduna, gero irakaskuntzan aritzeko eta horrela. Nahi gabe ikasi zenuen orduan, ez? Nahi gabe ez, abilezia hori. Esan dudan bezala, fakultatetik edo eremu hezkuntza eremutik kanpo izandako beste jardun batzuengatik. Garai hauetan orduan, erabakitzen duzu edo kasi-kasi ja badakizu historia mundutik jun nahi duzula, ez da? Gertatu zitzaidan gauza bat. Ni hasi nintzen ni Lizarratik onera, Iruñara, etorri ginen bizitzera, nire aitak ordurako ja hemengo diputazioan lan egiten zulako, naiz eta gu haindikan bizi hor Lizarran, eta arrebatia eta biok kou hori egin behar genunean eta Lizarran ez egoelako etorri ginen bizitzera ja familia osoa onera. Eta aitaren edo gurasoen eskemetan biztan zegoen, etorri baldin badire edo etorri baldin baziren Lizarratik onera gure ikasketekin jarraitzeko kou eta unibertsitatean berdin. Baina hemen zegoen bakarra zen Opus Deiko unibertsitatea. Eta arreba biok hasi ginen Opus Deiko unibertsitatean ikasten. Arrebak egin zuen zuzenbidea, baina bigarren urtea pasata gero alde egin zuen naskatuta Opus Deiko unibertsitateaz alde egin zuen Zaragozako unibertsitatera, eta hor bukatu zituen bere ikasketak. Eta ni berdintzu, hasi nintzen filosofia pura ikasten, eta beti esaten dut, filosofia pura ikastea Opus Dein zen, ez dakit, La Habanan teologia ikastea, La Habana kastristan, edo La Habana edo Kuba komunista horretan teologia ikastea bezalakoa. Zen, azteko, geunden oso jende gutxi klasean, 18 lagun, horietatik 14 opustar militanteak, zure burua jan nahi zutenak, eta bar, eta oso etzigarria zen hor ikastea. Gero, orduan ere bai, Nafarroa zegoen Iruña herria zuzen ere behin eta berriro zutan, grebak zirela eta
hor, unibertsitate horretan oso zaila zen deus zerbait egitea. Oroitzen duzu ze urtetaz ari zaren? Bai, Zein zen urte hori? ni hasi nintzen uste dut, 74an izango zen, eta egon nintzen hor 2 ikasturte, baina, utzi nun, eta gero, tokatu zitzaidan, orduan soldaduzka egin behar zen, ez zegoen inolako mugimendurik soldaduzkaren aurka alderantziz. Orduko ezkertiarrok pentsatzen genuen soldaduzkan egin behar genula, eta horrela esaten ziguten gure erakundetan eta horrela, hain zuzen ere, pentsatzen genulako egun batean suerta zitekela hemen Portugalen suertatu zen bezala eta kuarteletan egon behar zirela, egon behar ginela baita iraultzaileok ere egun batean, armadaren barruan zeozer egiteko noski demokraziaren alde, aldaketa politikoaren alde eta hola. Eta gainera nik egin behar nuen soldaduzka nire adinean, hain zuzen ere zen 75ean atxilotu ninduten eta kartzelan egon nintzen, eta orduan eskatzeko deitzen zena prorroga, zen ikasleok aukera genuen prorroga de estudios eskatzeko. Eta orduan jendeak hori egiten zuen, karrera egiten zuen bitartean, atzeratu egiten zuen soldaduzkaren da horrela. Eta bazegon beste aukera bat ere bai, egiteko milizias universitarias batzuk egiten zuten hori, eta orduan gaina egiten zuten kanpamentu berezi bat, eta gero lortzen zuten graduazio bat, sargento edo alferet izan zitekena eta horrela, eta soldata kobratzen zuten, eta hori egiten zuen gutxiengo batek, baina gehienek egiten zutena zen prorroga eskatu eta ataka. Eta nik neuke eskatu nun prorroga, baina prorroga lortzeko behar zenitun 2 gauza. Bat, unibertsitatearen agiria esanez, bai, ikasketak egiten ari zinela, eta bizta zen, certificado de buena conducta. Ni ordurako kartzelati pasatu berria edo pasatuan nintzelako, ez nun olako agiririk jarri eta ukatu zidaten, eta orduan, segokidan adinekin, jun behar izan nun, Granadara, Almeriara eta gero Granadara zera soldaduzka egitera. Baina, orduan probestu nun, hain zuzen ere, filosofiako ikasketak alboratuta nitulako, naskatuta hemengo unibertsitateko ikasketekin taula eta hemengo unibertsitate giroarekin taula, probestu nun aukera hori. Granadan nengoela, Granadan gainera dago, unibertsitate oso indartsu bat, unibertsitate historiko nolait esateko Espainia mailan, Valencia, Santiago, Salamanca, Complutense tankerakoa nolait esateko, eta horrezatako historia egiteko zeuden 3 txanda. Goizekoa, arratsaldekoa eta nokturnoa deitzen zena, eta orduan nik kuartelatik atera, eta juten nintzen unibertsitatera, matrikulatu nintzen historia egiteko lehenbiziko mailan, eta egin nun soldaduzkarekin batera hor lehenbiziko mailan. Eta, soldaduzka bukatu nunean, eta lehenbiziko urtea gaindituta, erabaki nun, Granadan jarraitzea. Eta Granadan jarraitu nun, 4. maila bukatu arte, eta bakarrik egin nun 5. maila Gasteizko fakultatean, sortu berria zen fakultatea, hain zuzen ere, zeren Araban zegoen Kolegio Universitario de Álava, baina Euskal Herriko Unibertsitatea sortu zenean, orduan jarri zuten 4. eta 5. maila, sortu berria zen horretazteko, eta hor Gasteizen bukatu nun karrera, baina hori, karrera gehiena, 4 kurso egin ditun, eta oso gustora, oso gogo handikoa daukat Granada ere bai, zeren oso urte hori politak. Probestu zenuen aukera orduan, soldaduzkaren asuntuarekin, ikasketak, benetan nahi zenituen ikasketak egiteko, Gasteizen bukatu, eta zen momentutan edo nola hasten zara irakasle bezala Euskal Herriko Unibertsitatean? Orduan gauzak okertzen ari ziren lanaren aldetikan, baina nik uste dut, beti izaten dut, guk harrapatu genitun nolait esateko azken bagoiak. Esan nahi dut, karrera amaitu eta berehala aukera genuen orduka bazen ere lan egiteko irakaskuntzan. Gero, pixko bat beranduago gauzak okertu ziren eta irakaskuntzan ere bai zaila izan zen sartzea,
batez ere bakarrik, jendeak esatako, erderaz aritzen bat ziren Euskal Erkidegoan eta horrela, zaila izan da, historiakoak, taulakoak lana bilatzea, baina orduan bazeuden oraindik aukerak hori sartzeko eta hola. Eta hori, karrera amaitu eta hasi nintzen orduka lanian ez historia irakasle, noski, zeren baita ere, ertainan eta horrela, iristen zinen eta esaten zizuten, zuk eman behar duzu hau eta hau, zure inguruko asignatura, baina ni lehenbiziko lanpostua izan zen frantsesa emateko berako orduko lanbide eskolan, orain deitzen da, bihurtu da, uste dut, Tokiona institutua eta da FP alde batetik, baina baita ere institutua, batxillergo institutua, baina orduan zen bakarrik FP-ko eskola laborala edo eskola profesional deitzen zen horietako, eta ni lehenbiziko kontratu izan zen hori, frantses ordu batzuk emateko berako lanbide eskolan. Hurrengo urtean aukera izan nun, baina nik historia egin nun, eta batez ere historia eman nahi nun edo. Eta hurrengo urtean aukera izan nun, hain zuzen ere, Baztango lanbide eskolara hain zuzen ere juteko, eta orduan frantsesa emateaz gain, eman behar nituen FP-en deitzen zen formazion humanistika, zen historia antzekoa edo historiatik gertuen zegoen asignatura, zen bakarrik historia, baina Eta orduan hasi nintzen irakaskuntzak, gero posaketak egin nituen, eta gero, Baztanen eramazkin 5 urte dola, eta jarraitzen nun, karrera amaitu baino lehen hasi nintzen lehenbiziko ikerketekin, eta Baztanen nengoenean, denbora oso gutxi genuen, zen hortainako irakaskuntzan, gertatzen zaiguna edo gertatzen zen orduan, orain ez dakit, supatzen dut berdintxu, baina igual ezain beste, ordu asko genitula. Ni oroitzen naiz, Baztanen esatako, 32 ordu genitun, uste dut, edo 28, baina zen, eromena, eta horietatik, 28 horietatik, 20 edo 22 lektiboak ziren, orduan. Oso tarte gutxi, astean zer, klaseak prestatzeko, eta klase batetik bestera. Eta gainera hori gai ezberdinak, ematen zenun historia, formazion humanistika deitzen zena, baina aldi berean, frantses ordu pare bat, urte batean oroitzen naizetako, irakasle batek esan zidala, zen emakume bat, eta txikia, eta ez dakizer, eta ariketa fisiko taula gutxi egiten zuen, eta horrela, eta ordutegia eratzeko edo egiten orean, batzutan gelditzen ziren klase solte batzuk, eta banatu behar ziren, bazegoen formula bat, áreas afines. Áreas afines da hori, zure esparrutik gertu dauden irakasgaiak eta horrela. Eta emakume horrek ematen zuen, edo irakasle horrek ematen zuen, formazion, nola deitzen zen, administratiboa, takigrafia, mekanografia, kontabilidea, eta holako gauza. Eta esaten diote, eman behar duzu ere bai, laugarren mailako neskei gainera, gimnasia, soinketa ordu pare bat. Eta nire orduan, kirolzale eta hola, eta esan nion, lasai, bera zegoen jota, ez zuen bere burua ikusten olako klase bat ematen. Eta esan nion, lasai, nik hartuko dizkizut. Eta urte horretan, edukazte urte horretan, pentsa, nire ordutegia betetzeaz gain, beste irakasle baten ordu pare bat soinketa, baina esan nahi dut, oso denbora gutxi genitun, libreak edo... Libreak ikastetxean bertan, eta lehenbiziko, suposatzen dut dela irakasle guztien zama edo zaugarria lehenbiziko urtetan. Ikastetxetik atera, baina etxera jun, urrengo eguneko klaseak prestatzeko. Eta ordu asko sartu behar dituzu irakas kontuekin ikastetxetik kanpo. Baina lata guztiz ere, ni jarraitu nun pixko bat, edo hasitako ikerketekin eta horrela, eta aldi berean nire burua euskalduntzen, probestuz hor Baztanen nengoela eta hola, juten nintzen aekak zituen klasetara eta horrela,
Eta, bueno, erdipurdi, bueno, hasi nintzen, nolait esateko, nire burua euskaldutzen. Giroa euskalduna zelako, bastango giroa, ikasle askorekin posible zenun euskaraz hitz egitea, eta ez dakizet, klaseak orduan oraindik ez ziren euskaraz ematen, bazegoen ja euskara asignatura bezala horko irakasleak edo horko zuzendaria tematu zelako, Jose Urroz, eta hasi ziren jak euskara ematen. Eta horretzen naiz, lehenbizik urteak uste dut, etortzen zirela, kanpotik, haikako irakasle batzuk, pues hori, batez ere alfabetatze kontua izateko, zeren kao, hor zeuden ikasle asko, jaia gehienak, euskaldunak zirena, baina kao, bere ikaste prozesu guztia, Erderaz egindako. Gehienek bat ziren batzuk ikastolatik, bastango ikastolatik pasatutakoa, baina gehienak ziren, hori, naiz eta, bueno, Arantza edo, edo Ratzu bezalako herri euskaldunekoak izan, bueno, bere ikasketa prozesu guztiak FP-ra iritsi arte, edo orduko ikasketak iritsi arte, erderaz egin zituztela. Eta, bueno, pues, baina bazegoen, ja giro, hombre, ez da konparagarria, bastan edo berako giroa, pues, euskalduna esan nahi dut, pues, Iruñekoarekin edo Tafaia edo Lizarrakoarekin. Eta hori, pues, Lizarran garai batean euskalduntze prozesu urrun eta astutakoa, zen, komentatu dugun bezala, hizkuntzak eskuratzen ditugu, baina galtzen ditugu ere bai. Erdoildu egiten zaizkizu hizkuntzak ez baitu zolatzen. Pues, berreskuratu nun, eta, bueno, eta gero, gertatu zena zen, bastanen nengoenean, beharrezkoak ziren Leioan, hain zuzen ere, euskeraz emateko irakasleak, nire arlokoak, historiakoak. Zeren ni orduan, hasi berrian nintzen, bueno, doktorautza ikastaroak egiten, Madrilgo, bueno, edo UNED-en, eta horrela, eta, bueno, harremanak nituen Leioako hainbat irakaslekin, eta horrela, eta beraiek deitu zidaten esan ezaizu, behar dugu jendea euskeraz emateko. Nik ordurako ja ega atera nun, hain zuzen ere, zen Nafarrako gobernuak zeukan programa bat hasi berria, nola itezateko, oain dela bizpairu urte lehenago hasitakoa hemengo irakaslekoak euskalduntzeko eta batez ere alfabetizatzeko eta, bueno, eta euskalduntzeko eta gero, hain zuzen ere, batez ere on eta ertainetan hasi berriak ziren euskal lerroetan irakasle horiek euskeraz klasik emateko. Nik aukera izan nun, urte batean, bastanen egondako azken urtean, bueno, olako, ez daki nola ditzen zen programa hori, baina zen hori, irakasleak euskalduntzeko taula, ez? Egiteko, ega atera nun, eta, bueno, pues, Leioako ezagunek bazekitelako eta beharrezkoa zuketalako jendea euskeraz emateko tala, deitu ziaten, eta kao, nik esaten nien, jun baino lehen, digo, bueno, nik ez dakit, sekulan ez dut klaserik eman euskeraz eta horrela, baina, eta gainera hori, oroitzen naiz, Lejonara jo nintzenean, zeren beharrezkoa zen euskeraren froga egitea eta horrela, eta bukatutakoan galdetu nien epaimaikidei esan. Eta zuek ikusten duzue zera gauza izango naizela euskeraz emateko, eta bai, zuk batak esan zian. Zuk egin behar duzuna da hori, apunteak ondo prestatu, eta, bueno, horrek pizkoat deskolokatu nindun zenen, ni nentorren hori ertainetik, eta banekin ze importantea zen, edo ze importantea den zera ikaslei metodologia eta didaktika egoki bat ematea, ulertzen. Baina, berak buruan zeukan unibertsitatean klaseak beste modu batez egiten direla edo egiten zirela. Lekzion magistralen bitartez. Eta hori dela eta berak zatzean, zu lasai, prestatu ondo apunteak eta gero hori bota, eta listo. Baina, bueno, egundoko ez, baina beldur pizko batekin eta horrela, hasi nintzen hori, euskeraz ere bai, historia ematen, baina beste kontua zen hori, ja ez nengoen ertainan, baiziketan nengoen unibertsitatean. Eta abantaila txiki bat izan nuen ere bai, nola baita izateko. Ni joan fakultatea ezen historiakoa, eta esan nahi dut,
kasetaritzakoa. Eta kasetaritzan historia jasotzen dute beste irakasgai batzuk, baina ez da historiako fakultate bezain altua maila historiaren aldetikan. Eta, nik uste dut, era divulgatiboa bat ematen dela, eta ez dakize, eta, hasi nintzen klaseak ematen, eta hor egon naiz 25 urte. Eta, eta lehenbiziko urteak gogorrak dire, baina leku guztietan bezala, ertainan bezala, batez ere hori prestatu behar duzulako materia, eta batez ere unibertsitatean, eta gainera sartzen zaretenean hori gertatzen zaio edozeini, ez duzu asignatura bat ematen, baizik, eta hurrengo urtean beste asignatura ezberdin bat eman behar duzu, eta hurrengo urtean, eta zabiltza, eta beti zaude, edo beti genbiltzan hori, irakasgai berriak. Zer egiten dute katedradun ospetsuek, edo zer egin dute normalki. Hartu asignatura bat, eta 20 urtez egon dire asignatura batekin. Zuk aldiz, eta batez ere Euskal Lerrokoak beharrezkoa zelako, asignaturaz asignatura, materia berriak prestatzen da zatzen. Hombre, horrek suposatzen du egundoko lana, aldi berean, bai egia da, aberazten duzu zure burua eta ez zara erdoilduko, ulertzen asignatura batekin, baina, kriston lana, eta bestaldetikan, unibertsitatean sartuta gero oso importantea da ikerketa, tesi doktorala eta olako kontak egitea, gauza horiek gelditzen dire neurri batean, edo horrela suertatu zaigu Euskal Lerrokoentzat bigarren plano batean. Baina gauza hona eta txarra, esan nahi dut, baina nik uste dut importantea dela, eta nik beti horrela ikusi dut eta ikusi nahi dut gainera, unibertsitatean sokoratzen den dozentzia nik uste dut alderantziz, lehenetzi egin behar zela. Eta beharra izan delako, baina behartu izan gara batzuk, hori, asignatura ezberdinak ematen beti gure zera gaurkotzen eta saiatzen gauza txukun bat egiten ikasleen aurrean, eta hori positiboa izan da. Baina aldi berean, nik uste dut unibertsitatean dagoen akatsa handienetako bat. Leheneste egiten dela ikerketa dozentziaren gainetik. Eta nik esateko, nago hori, nolabait esateko azken bidean edo bideetako azken nolabait ez dako urratzetan eta perspektibarekin ikusten dut hori. Gaur egun ere bai. Bide akademikoa egiteko unibertsitatean dozentzia edo irakaskuntza oso gutxi baloratua dago. Baloratu egiten dena da hori, batez ere ikerkuntza eta batez ere nazioarte mailan ze hori hartzuna izan duen, eta hori dagoen bezala nik uste dut unibertsitatearentzat eta ikasleentzat batez ere kaltegarria dela. Uste duzu gaur egun aldatzen dijoala? Ez, zoritxarrez ez. Ikusten da, beti jartzen dut adibide bezala, gero oposaketa daukasunean edo izan dugunean titularra izateko eta horrela, sekulan ez dut ikusi epaimaikoek galdetzea nola emango zenukezuk eta galderak egitea alde didaktikotik baizik eta ze kongresuan publikatu duzu, ze aldizkarian, da ez dakizer. Eta esatako, bide akademikoan gora juteko, lehenesten dena da gaur egun hori ikerkuntza. Nik ez dut esaten, beharrez denik. Guk ere bai, ni hori konturatzen naiz. Gure irakaskuntza edo gure ikasgaiak aberazten ditugu gure ikerketen bitartez. Ikerketak egiten baituzu, sakontzen dituzu gaiak eta puntuak eta horrela, gero eraman ditzakezu klasera eta aberazten duzu. Eta ikerlari on batek beti onura ekarriko dio irakaskuntza prozesuari eta didaktikari. Baina batzutan desorekatzen bada alde batetikan, eta hori nik uste dut unibertsitatean pixkoa desorekatuta dagoela, besteak gelditzen da kaltetuta. Modernizatze prozesu bat behar du orduan uste duzu unibertsitateak? Ez dakit modernizatze edo zahartze prozesua, esan nahi dut, igual bueltatzea zera klasikoetara. Historia errepikatzen da, ez? Orduan
atzera bueltatzea. Orokorki esan da, nik, Espainiako irakaskuntza edo hezkuntza sistema biztan dago. 5 urtean behin, lege berri bat dauka, baina beti ematen du, ur berdintxuetan gabiltzala sartuta. Uste duzu politika eta historia orduan eskutik helduta doazela? A ber, bai zentzu askotan, esan nahi dut, historia, ez hezkuntza, historia. Historia azkenean da kontatzea iraganeko kontuak edo iraganaren gaineko relatua osatzea. Eta hor, noski, politikak parte handia dauka. Eta batez ere gaur egun arte egin den historia, neurri handi batean politikaren historia da, edo ulertzen, eta orduan oso lotuta daude. Eta historiagilok aztertzen dugu iragana, eta iragana aztertzen dugunean politikari oso garrantzia handia edo leku handia egin diogu beti. Gaur gertatu da edo gertatzen ari da historiak ja ez du lantzen bakarrik arlo politikoa ziren baizik eta gizartean dauden gauza askoz gehiago. Baina histori politikoa izan da historia esparruen artean segurazki landuena. Eta, gaur egungo politikak baldintzatzen ditu guk historia egiteko erabiltzen ditugun galderak edo gaiak. Bai. Beti daude oso lotuta. Ikusten duzu gaur egungo ikasgeletan eta gazteengan zuk zenuen gogo hori, historiatik begiratuta? Bai, baina lehen esan duan bezala, ni ez naiz egon historiako fakultate batean. Ni egon naiz kazetarien artean. Kazetaritza, zientzia politika, soziologien artean. Eta nik sumatzen dut ikasleek daudenean, alde batetikan, ikaste prozesua eta ez dut oso eskor izan nahi, baina behatzen dut fakultatetan dagoen giroa da, nolabait esateko ez oso aldekoa gauza guztiak ikasteko eta horretan sakontzeko eta horrela. Baizik eta, karrera amaitzeko, aurrera egiteko, oztopuz betetako bidea hori gainditzeko, eta oztopo horien artean, oztopo gakoen artean, dituzte asignatura edo ikasgai batzuk, gustokoak ez direnak, edo beraientzat, logika handirik ez daukatenak, eta historia egiten duen batek historiako fakultatean, suposatzen dugu gustokoa dula, eta hartu du zaletasun daukala historiarekiko taula. Baina beste fakultatean ez da hori gertatzen. Edo gertatzen bada, gutxiengo baten kontua. Eta aldi berean, asignatura horiek dire bigarren mailakoan ikasleentzat horrela, eta horre ere bai importantzi handia dauka ikaslei nolatzeko motivazioa eta hola piztea. Eta kazetaritzan, eta politikan eta soziologian, motivazio hori lortzea erraza da, hain zuzen ere, ikusten dutelako esatako kazetariek gaur egungo egoera, gaur egungo gauzak ulertzeko iraganeko prozesuak eta hor historia sartzen da, ezagutzea funtsezkoa dela. Gaur egungo gizartearen aurrekariak historian dugu. Eta hor dago, historia irakasten dunaren errola eta horla. Lortzen dugun, nik uste dut lortzen dela neurri batean. Baina ez da lortzen hain zuzen ere, azken urteotan,
historia erabat sokoratuta gelditu da ikasketa planetatik, eta, bueno, jada gauza oso ondarrezkoa nola baitzeko. Baina garai batean, ni hori itzen naiz, eta urte askotan fakultatean, bueno, kazeteritzako ikasketek 5 urte zituztenean, bueno, ikasturte guztietan zeukaten historiaren asignaturaren bat, eta orduan ikusten dut, karreraren bitartez, edo karrera osoaren bitartez, zeukaten formazio historiko, ez nuke esango oso handia, baina egoki bat kazetari batentzat. Eta batez ere, ni konturatu naiz gero, karrera amaitu dutenean, eta egon direnean beraiek medioetan, askotan, etorri dire gure bila, esanez, aizu, Josu, horretaz, eta beraiek ere, orduan ikustu, atoro pasau deitzen dena, konturatzen dire, ze importantea da, gauza bat, gaur egungo arazo bat aztertzeko aurrekari historikoak ezagutzea. Jakitea. Ikuspegi presentista batekin hankamotz eta gaizki askotan. Nik hori ikasle ohi batzuei galdetu diet, edo orduan ziren ikasle batzuk, ja lanian hasitakoak ziren mediotan ta horrela, eta ni horretzen naiz bati esan nion. Begira, zuk idazten duzunean gaur egungo gauzetaz, ikusten da kazetari zorrotz eta ona zarela. Baina hartzen duzunean, edo elkarrizketa egiten duzunean, zahar batekin edo iraganeko kontuetaz ari zarenean, ikusten zaitut beste persona bat, inozo bezala. Zergatik? Formakuntza historikoa ez daukazulako. Eta gertatzen zaizu hori, politikari zahar bati elkarrizketa egiten duzunean, naiz eta lehenbiziko galdera edo bigarrena, edo galdera guztiak oso ondo hartuta izan, berakena ematen du nahi duen tokitik, eta formazio eskasa daukazulako historiaren aldetikan, salduta zaude. Eta esan nahi dut, gero nik uste dut konturatzen direla, eta batzuek esan diate, ze importantzia daukan, kazetaritza bezalako lanbide batean, formazio historiko, ez nuke esan do, baina oinarrizko izatea. Gaur egungo gauzak ulertzeko. Hori saiatzen garen gu transmititzen, karreran eta horrela, baina esaten dut, hankamotzenen hori, asignatura edo ikasgai gutxi gelditzen zaizkigu, eta gerta daiteke, zera, batxiergoa egin duen batek, eta gero kazetaritza egin duen batek, bueno, pues, frankismoa edo transizioaz deus ez jakitea. Eta horren gainetik ere, azterketa gainditu agian, ezta? Bai. Ez da askoz jakin, baina azkenean... Bai, eske, bueno, ikusten da, batxiergoan gertatzen ari dena, eta guain pisako txostenak direla eta azaldu dena. Ez dago komprension, bueno, Nafarroan nahiko ondo atera da, dirudinez, baina ni nangon tokian Euskal Erkidegoan, hori, esaten dute, hori, nahiko zera kaskarrak, emaitz kaskarrak atera dituztela, komprension lektora, eta nik esaten dut, bai, eske, haizu, zu batxiergoa, eta batez ere bigarren maila planteatzen baduzu azterketa bat gainditzeko, eta jendea gauzak ulertu beharrean egiten duna da buruz ikasi, baina berdin dit historian edo matematikan. Zan edu, zer nik badakit beste arloetan ere bai gertatzen dena. Historian izateako, Euskal Erkidegoan, zera urrian bidaltzen dizkiete ikastetzei testu iruzkinak, horietatikan bat edo bi eroriko dire azterketan, eta jendeak lantzen ditu testu iruzkin horiek ikastetzean irakaslearen laguntzarekin, baina gero buruz ikasten dute. Deus ulertu gabe, edo gutxi ulertu gabe, baina berdin gertatzen da, edo gertatzen omen da, matematikasko problemekin. Bidaltzen dituzte ere bai, 20 problema egiten dituzte, eta badakizkite 20 problema horiek egiten. Baina gero, formazio matematikoa igual hankamotz. Baina, lehen gora bueltatuz, nik behatzen dut, hori, historia formazio bat hainbat ataletan oso funtsezkoa da. Oso funtsezkoa izan behar kasun. Eta nik hori esperimentatu dut esateko kazetaritzeko ikaslekin. Baina gauza bera pedatzen dut politika eta soziologia eta horiekin. Osea, ez badituzte aurrekariak ezagutzen, neurria handi batean, hori da medikuntzan
zera, azterketak egiten dizutena, zuk ze aurrekariak, lehenago ze gauzak izan dituzu. Ez badituz ezautzen, hankamotxe egingo duzu gero persona horren azterketa. Pues, gizartean eta historiarekin berdin. Eta bestaldetik oso polita da, ni benetan, ikerketa nagoenean, baina eske atzo bertan gauez, gainera gaur egun daude ja, edo ditugu, garai batean, edo hain dela gutxi arte, hainbat erreztasun, esatako, era digitalean prentza begiratzeko. Atzo bertan, egon nintzen, ordu bat, goiz, edo gaueko ordu bat jaia jota arte, prentza begiratzen, eta aurkitzen dituzunean gauzak eta horrela, eta taka, ze polita da, artxibo lana, esateko, da gozada bat. Hori da beste kontua, oso zaila daukaguna, historia garaikideo egiten duguno. Gaur egungo artxibotan lan egitea, lan nekeza da, eta batez ere, oztopuz betetako lana delako, ulertzen. Hainbat gauza ezin dire ikusi, oain dela gutxi, PNV planteatu du Madrilgo Kongresuan, hori, desklasifikatzeko hainbat material eta horrela, eta, bueno... Eskura egoteko. Bai, eskura egoteko eta horrela. Eta, baina, hortaz aparte, oztopuek gaindituta eta hola, artxibo lana oso polita da. Eta batez ere hori, ikustea, hori, atzean gertatu dena, ze eragina daukan gaur egungo bizitzan, gaur egungo gertaeretan eta bar. Agian 18-20 urterekin ez dute baloratzen, edo beste gauza batzuk badituzte ere hor kazetaritzan, garrantzitsuagoak kakotxen artean, eta ez dute... Nik pehatzen dut, ikasleok, nik neuk, ikasle garaietan geundenean, eta horrela, egiten dugu kalkulu ekonomiko bat, ulertzen. Eta, batzuk pentsatuko dute, asignatura hau ez da, hori kasetaritza egin nahi duen batek, esaten du, historia zertarako. Eta nietako importantea da, gaur egun esatako, saretan daudena kontrolatuz gero eta teknologia berriak menperatuz eta gero ondo idaztzea eta ondo argudiatzea eta hola, nahikoa da kasetari bat izateko. Edo pedatzen dute batzuk, hori, ausardiarekin nahikoa dela, jutea eta jarri alkatxofa baten aurrean, edo lortu eskun bat ez dakizer, eta hori dela kasetarien zera, edo ez dakit. Historia kontuetan geratzen da pixkat azalekoa orduan, ez? Bai, eta historia, edo zuzenbide, edo soziologia, eta politika olako ikasgaiak, direla, hori, Maria edo edergarri bezala, eta zertarako. Errexak. Baina, nola izan daiteke gero pertsona bat, ez dakite, politikan edo kulturan ere, mugitzen den kultura, oain dela gutxi, ni Donostian bizi naiz, izan dugu hori 2016ko zera. Nola esatako kazetari batek ez badauka egundoko formazioa kulturaren ez nuke esango gaur egun daukagu beste arazo bat. Lehen nola esateko intelektualak eta horrela ziren orojakileak, bai? Baina gaur arlo bakoitzak hartu du egundoko dimentsioa, baina dimensio hori neurri batean kontrolatzeko eta ezagutzeko izan behar dituzu ezagutza handia. Antzerkia jartzen badu. Antzerki munduak hartu du egundoko importantzia, egundoko garapena, nola izan daiteke esatako kasaterari bat kultura kontuetan ibiltzen den bat, ez baditu olako gauzak berdin dit antzerki, literatura, zine eta horrela minimoki ezagutzen. Baina ezagutza horiek datoz, hain zuzen ere, zuk aldi berean formazio bat baldin badaukazu soziologia, zuzenbide, historia, olako kontuen aldetikan. Zen bestela, zaila izango duzu ulertzea esateko Bertolt Brechtek aldarrikatzen zuen antzerki mota eta hola, ez baduzu ezautzen, ze testu inguruan jaio zen Brechtek, zen nolako testu inguruan garatu zuen bere antzerkia, nola izan zen adibide bat jartzearen. Hori, gauza, nola baloratuko duzuzuk 2016an egiten dituzten gauzak, edo egin dituzten gauzak, ez baduzu formazio bat. Ez da bakarrik ondo idaztea, baizik eta edukin guzti horietara hurbiltzea. Hurbiltzea zientifikoki. Asignatura edo arlo sozial horiek ematen dituzten tresnekin. Ulertzen, horregatikan. Eta historiak dauka abantaila bat, zeren
gutxi gora bera, guzti horiek barneratzen ditu egiteko gizartearen, islada nahiko osoa. Aldi berean esaten dizut, edo esan dudan bezala, gaur daukagun arazoa da hori. Biderkatu egin direla arloak, eta arlo bakoitzak hartu du egundoko dimensioa. Eta zer gertatzen da komunikabide importantetan? Kultura arloan eman dezagun dituztela adituak. Zinemari buruzko aditua, antzerkiari buruzko aditua. Hola, egunkari edo komunikabide pobreagoetan, kultur sailan arituko diren bizpahiru pertsona eta oro jakilak izan behar dute. Baina oro jakiletasun hori era duin batean aurrera emateko formazio importantea izan behar dute. Eta historia alderrotikan oso tresna interesgarria da. Ulertzen. Eta horregatik herri indikatzen dut nik. Ez historia gileo bezala baizik eta hoientzat ere. Esan nahi dut beste lanbide horietako langileentzat edo personendako berdin. Ez da gau, igual gehiagin planteatzen ari gara hezkuntza eta lehen mundutik eta horrela, baina personendako berdin. Aurrekoa ezagutzea historiaren aldetikan laguntzen digu gaur egungo kontuak ulertzen. Eta, da topiko, para que la historia no se repita. Gauza eta malgarriak errepika ez daitezen, baina eman dezagun, errefusiatuen problematika. Ni, erbesteko kontuetaz ari naiz. Eta konzentrazio zelaietaz hainbat lan egin dut, eta hola, ez? Eta nik, itzaldietan ere, horre ere bai, eta hori oso polita da zen, horrek bai daukala politika eta historian artean. Nik esateko, azken 2 urtetan ematen ditudan itzaldietan eta horrela, beti gogora ekartzen dut oain Europan gertatzen ari den errefusiatuen inguruko problematikarekin. Zeren zan nahi dut, begira, segurazki dandana, nik azaldu dizuedan dandana, irutzen zaizue tamalgarria. Eta hori gertatu zen, 1939an, 1939an, 1940an, baina gaur egun, Europa demokratiko aurrerakoi eta ez dakizer den guzti horretan, antzeko parezido eta biderkatuta suertatzen ari da. Etorkinekin, errefusiatuekin, eta bar. Eta hori ikusten duzu. Ze importantzia dauka, historiak, ze importantzia izan beharko zuen, esateko, jartzeko jendearen aurrean historiaren ispilua esanez. Zuei, irutzen zaizue tamalgarri izan zela orduan gertatutakoa, geuk gaur egun egiten ari gara. Eta oso urrutikoa bezala, ez? Eta hortxe dugu, ez, bere parean. Aipatu duzu, gauza asko aipatu ditugu, baina aipatu duzu jubilatzeko urte gutxi geratzen direla, ez dakit, denbora gutxi esan duzu. Etorkizuna nola ikusten duzu? Zure etorkizuna? Pues, osasuna dudan bitartean, eta espero dut osasuna izatea, pues olako lanekin jarraituko dut. Ikerketa lanekin eta, divulgazio lanekin, esan nahi dut. Ikerketak gutxi balio du, edo, esan dudan bezala, nik oso ondo pasatzen dut artxiboetan edo egunkari zarrak ikusten eta hola, eta gozada bada, berez. Baina, interesgarria da, gero, ikertzen duzuna, argitzen duzuna, gero azala eraztea, zabaltzea eta horrela, eta publikatzea eta horrela. Orduan jarraituko dut, baina, askatu zuen gehiagokin. Zan nahi dut, juten banaiz Frantzira artxibo batetara, pues badakit egon naitekela hor 15 egun, zeren, oain, esatako, pues hori, juten zara, astebete bat, eta hurrengo astean klaseak emaitu behar dituzu, askatasun gehiagokin. Beste aldetik, beste batzuek esaten dute, lanetik edo unibertsitatik kanpo baldin bazaude, galtzen duzu nola baiteko sarea, lan egiteko, edo egoteko, aktibo ezen, aktibo jarrai dezakezu, baina egoteko, alkorrientez gauzak egiten ari diren, ze kongresuak dauden, oain ezetako, pasatu naiz bulegotik, eta ikusi ditut hori, bi kongreso daudela, nire kontuetaz, eta horrela, hori, zaude
sartuago, nola izateko. Baina nik suposatzen dut hori, alde batetik ditugun abantailak galduko ditugula edo galduko ditut, baina beste aldetik denboraren aldetik eta horrela askatasun gehiago lan egiteko olako kontuetan, gogoko kontuak ditu dalako, ulertzen. Hori da beste abantaila bat, nik uste dut, nik pentsatzen dut, ze gogorra izan behar duen, zera, lan egitea, naiz eta igual askoz gehiago kobratuta, ez dakiz, gogokoz duzun lan batean. Zan nahi dut, ni unibertsitateatik ateatzen naizenean ja jubilatu naizelako, baina, bueno, olako lanak gogokoa ditu dalako jarraituko dut. Noski baietz. Hori ondo pasatzen duzulako. Zure aisialdi denboran, mendia oso gustoko duzula badakigu, baina horretaz gain, zinemara joatea adibidez gustatzen zaizu edo antzerkira? Zinemara bai, baina batez ere hori adostu behar dut edo adostuta emaztearekin. Eta berak hartzen du beti erabakitzeko aitzindaritza batzutan. Bueno, batzutan posten nahi zeren, hori, pelikula txar bat, nietako txarra dena, berak erabakidulako izan da. Eta, bueno, pues mendizaletasuna daukat pixkoa baztertuta, baina gau, ja, hori, ja osasun eta adinaren kontuak direla eta batez ere hori, pues hori, igual oso harrapatuta izan naizelako, jode, pues hori, beste lanekin eta horrela, ez, baina nik bai asmoa daukat berriro mendiari heltzeko osasuna dagoen bitartan, zekao. Ez da gauza bera, lehen gau pasa bat eginda, oroitzen naiz, etako beran nengoenean, gau pasa bat eginda eta gaueko lauetan oheratu, baina hurrengo egunean sortzietan altzatu, mendira jun, bizpairun mendi egin, eta jazta, eta guain, mendi bat egiten duzu, eta hurrengo egunean egundoko mina, belaunetan taula, ez, baina, bueno. Libururen bat gomendatuko zenukena? Historiaren ingurukoa, nahi baduzu? Pues ez dakit, nik liburu asko erabiltzen ditut eta baina gomendatzeko, a ber, pues begira, ez dakit historiakoak diren, baina gomendatuko nituzke esatako eta euskeraz gainera Auspoa bilduman dauden hainbat liburu. Mendikan gertu daukagu esatako Eskaba, eta esatako oso testigantza polita da, esatako Oregondako Salvador Zakirain Atañok idatzitakoa zigorpean izenburuarekin. Eta guain eman diote Euskadi saria Garderi, Luis Garde. Bai, Luis Garderi, ez dakite izena duen, izen buruan da, liburua. Ai, nik momentu honetan ez dut gogoratzen, gainera hemen egona da eta aurkeztu zigun liburua. Horren inguruan idatzitako liburua, oaindikan ez dut irakurri behar dut, baina esango nuke, esatako, begira, liburu xume hori egundoko testigantza dela, Eskaban gertatu ziren hainbat gauza ezautzeko eta euskera eder batean idatzita dagoela. Baina, bueno, gaur egungo liburuetara eta historiakoetara, eske hori asko erabiltzen ditut, baina nire lanak egiteko, baina, a ber... Hoiekin ongi goaz, Garderen azkena, esango dugu, ezta? Bai. Baina ez dut irakurri, baina, bueno, gaia dela eta, baina nik esango nuke osatzeko edo horrekin batera eskuratzea, eta posible dut oaindikan, uste dut posible izango dela eskuratzea, eta, bueno, gutxienez liburuetek edan dago, Auspoako liburu xume horietatik Zigorpean. Zigorpean, oso ongi, apuntatua. Eta baduzu lasai edo gustora egoteko toki sekreturen bat, hola deskonektatzea behar duzunean? Sekretuak ez, baina amesten ditudanak hori, esatako guain onera nentorrela, ikusten dudanean pare-parean aralar, esaten dut, bueno, bihar goizan bueltatzen naizenean, olako guraldia egiten badu, ara jungo naiz. Urbasa ere bai, oso gustokoa dut, Lizarraga, hori lehen aipatu ditudan lekuak
Irati ere bai oso gustokoa dut, baina Irati gelditzen zait urrunago, ez? Eta Donostian egonda, pues, esatako Ondarretatik paseatzea, baina Ondarretatik bertatik, ez goiko paseotik, taula. Baina bai, Aralar ikusten dudan bakoitzan hor, zera Pagauzelaitik eta hortik taula, aurrez aurre eta horrela digo, denbora dudanean, esateko jubilatu naizenean, Arajun, kamioneta batekin eta hor gelditu, eta Urbasatik txirrindulez, pa. Mendia eta hondartzaren artean aukeratzekotan? Hombre, nik nahiago nuke mendia, baina hondartze ere bai, hain eskura izan da eta horrela gozagarria da, bai. Gertatzen zaiguna da, hori ere bai, ez dakite. Donosti aldean ez daukagula, zera, Mediterranean daukaten eguzki indartsua eta horrela, ez. Egun asko goibel ditugu eta horrela, ez, baina batzutan nik ez dakite. Bero hori, Mediterraneoko bero eta eguzkia, uste dut, egon naizenean eta horrela... Eskertzen duzu. Bai. Hemen bero egun gutxiago, gure zonaldean. Ez, edo esaten duzu, jode, hombre, ni hori utzen naiz, gutxitan jo naiz, baina Malagara jo nintzen lagun batzuen etzaera, eta ez dakizen, eta goizean, orduan korrika egiten nun goizera, eta Donostian beti egiten nun Ondarretan, eta hola, gertu bizi naizelako, eta hola, baina Malagara jun eta goizean jun korrika egitera, eta egundeko eguzkia indarrik, digo, ematen du munduan daudela bi eguzki mota, osea, bat goian daukaguna, apal eta hola, eta eskertzekoa da ateatzen denean, baina, digo, hemen goizetik ja, ze argia dagoen eta ze eguzki, ez? Bukatzen joateko, Josu, zoriontsu izateko errezetaren bat badukazu hortik? Ez dakit. Igual gauzak erlatibizatu, baina hori da erraz esaten dena. Gero zeo zer larria suertatzen zaigunean, ez dugu bat ere erlatibizatzen, baina nik uste dut hori ikasi beharko genituzke gauzak erlatibizatzen. Eta aldi berean ditugun gauzak baloratzen, personak ere bai, inguruan. Zer nik uste dut, eta hori da faena, persona horiek galtzen ditugunean eta horrela, gero ez du bueltarik, ulertzen. Baina, inguruan daukaguna baloratzen, eta arazoak eta horrela erlatibizatzen. Oso ongi. Horrekin bukatuko dugu gaurko hurbiletik atal hau, saiatuko gara daukaguna baloratzen, eta gauzak erlatibizatzen, ezta? Arazoak erlatibizatzen eta erantzuna bilatzen, ezta? Eskerrik asko Josu Txueka eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei eta eutsi euskarari. Bueno, yo soy Iñaki Cabasés, soy concejal de Geroa Bai, llevo 13 años en el Ayuntamiento de Pamplona y antes estuve en el Parlamento de Navarra y fui consejero del Gobierno de Navarra durante un año. Iturrama Iruñako auzoa da. Iruña erdialdetik gertu kokatzen da. Guztira, 25.278 biztanle zituen 2005ko erroldaren arabera. Auzoak Nafarroko Unibertsitatearekin egiten du muga hegoaldean. Erletokieta eta Atarandiararekin ekialdean eta Irunlarrea eta Donibanerekin mendebaldean. 1960ko hamarkada baino lehen gaur egun auzoa dagoen eremuan famili bakarreko etxe bizitza multzoak zeuden. Orokorrean 2 solairuko garaiera eta hiritik isolatuak zeuden etxe bizitzak zirelarik. 2 multzo zeuden, Iturrama Zaharra eta Iturrama Berria, bata gaur egungo Burdinezko Iturria kalearen ekialdean kokatua eta bestea kale horren ipar eta ipar mendebaldean. 2009ko urtarrilaren 14an etxe bizitza hoietako azkenak erautsi ziren, bertan luxuzko etxe bizitzen eraikuntza lanei ekiteko.
Etxe bizitza multzo hau hiritik Iruñako ziudadelak banatzen zuen, bai eta Donostiara zijoan aintzinako trenbideak ere. Azo hau 20. mendearen erdirarte etzen osorik garatu izan. Nagusiki agintaritza militarrak ezarritako muga eta baldintzen ondorioz, hiritik kanpo eta gehien bat harresi eta gotorlekutik hurbileko eremuetan etxe bizitzak eraikitzeko eragozpenak ipintzen baizituzten. Behin eragozpen hauek desagertuta zabalguneak eraikiz joan ziren. Bueno, como concejal de barrio, pues te toca fundamentalmente, aparte de conocer y darte vueltas por el barrio, pues detectar un poco qué problemas puede tener la gente, qué problemas de infraestructuras puede haber, si funcionan o no los servicios y ser, digamos, por así decirlo, quien traslade al pleno del ayuntamiento, quien traslade a la corporación, pues todo lo que ocurre en el barrio, las cosas que funcionan, las que funcionan mejor, peor, etcétera, ¿no? Es decir, ser un poco el portavoz del barrio ante el ayuntamiento. Bueno, no se puede hacer una estimación del tiempo de dedicación, es decir, el tiempo de dedicación yo creo que es permanente y lógicamente, claro, pues encima yo tampoco tengo una dedicación exclusiva al ayuntamiento, pero sí es cierto que al vivir en el barrio, pues lógicamente tienes más posibilidades de tener más dedicación en la medida que, bueno, pues te mueves por allí, vives por allí, la gente más o menos pues te conoce y por lo tanto te traslada, pues cada vez que te ve, pues te puede trasladar problemas que haya o algunas cosas que ellos consideren que son convenientes que se conozcan por parte del ayuntamiento, ¿no? Y luego yo mismo, pues al vivir allí, lógicamente, pues el tiempo libre que tengo y que lo dedico pues a andar por el barrio, pues lógicamente también me permite pues estar informado y a la vez, bueno, pues conocer un poco pues lo que ocurre, por así decirlo, en el barrio de Iturrama. Bueno, yo creo que el barrio de Iturrama es un barrio fundamentalmente residencial, es un barrio relativamente reciente, tiene pues del orden de unos 50-60 años, y por lo tanto tiene el beneficio de haber sido, pues, digamos, de las nuevas urbanizaciones, de los nuevos conceptos de urbanización, es decir, pues tiene sus avenidas, tiene espacios abiertos, espacios libres y tiene, bueno, pues un cierto número importante de dotaciones y a la vez, pues quizá empiezan a aflorar los problemas derivados de esa antigüedad y por lo tanto, bueno, pues empiezan a detectarse ciertos problemas que yo creo que es quizá uno de los mayores retos que tiene para el futuro, es decir, necesita por una parte rejuvenecerse, tanto en población como en estructura urbana, por así decirlo, y por otra parte, bueno, pues quizá esa necesidad de rejuvenecimiento pues le impide tener en este momento el dinamismo que debería de tener, ¿no? Y esa es una de las cosas que yo creo que tenemos que empujar también desde el propio ayuntamiento, es decir, ayudar un poco a un proceso de revitalización, por así decirlo, del barrio. Bueno, la estructura del barrio, hombre, puede considerarse adecuada, es decir, es un barrio que presenta además unas características, ya digo, fundamentalmente residenciales y luego está muy bien dotado de servicios y por lo tanto en ese sentido, bueno, pues yo creo que la trama urbana se adecúa bastante bien a la población y a cómo se desenvuelve la población, ¿no? Hombre, yo lo que sí creo es que se puede ir adelantando también que precisamente esa configuración que tiene el barrio de Iturrama, que digamos es incluso físicamente un espacio muy ordenado, permitiría pues el incorporar esas nuevas teorías sobre la gran manzana, es decir, dar esa consideración de protección al ámbito interno del barrio para mejorar las condiciones de habitabilidad, es decir, para que la gente pueda vivir de alguna manera pues no tan dependiente pues de esos aspectos que quizás son los que en este momento, bueno, pues han condicionado mucho la vida en las ciudades, como esto del desarrollo de movilidad, etcétera y tal, y sin embargo pues se ha perdido un poco la utilización de ciertos espacios, el compartir entre vecinos distintas actividades, es decir, yo creo que precisamente la modificación de la trama urbana que se puede incorporar en Iturrama podría ser precisamente eso, es decir, darle un tratamiento de gran manzana, ir eliminando de alguna manera pues el exceso pues de utilización de vehículos, etcétera, a nivel interno y recuperar un poco esos espacios para que haya un mayor incremento de la convivencia entre vecinos. Bueno, el barrio tiene, yo creo que dotaciones adecuadas, es decir, pues tiene centro de salud, tiene centros educativos
y luego tiene, bueno, pues espacios libres, tienes parques, tienes incluso la singularidad de un frontón que se quedó allí pues de una finca particular y es un frontón público que tiene además bastante utilidad y por lo tanto yo creo que desde ese punto de vista, bueno, aparte de que además tiene pues una amplísima zona comercial, etcétera, es decir, es mucho más privado, por así decirlo, hay más que dotacional, pero yo creo que, vamos, el conjunto de servicios son adecuados, ¿no? Quizás lo que, claro, tiene esa rigidez que producen las dotaciones y probablemente habrá que analizar qué hacer en el futuro porque la población va haciéndose cada vez mayor y, por lo tanto, en ese sentido, quizá haya una cierta carencia de dotaciones pues relativas precisamente a la mejora de las condiciones de vida de la población que va, por así decirlo, envejeciendo, ¿no? Entonces, quizá, por ejemplo, uno de los más claros puede ser el centro de salud, que quizás se queda algo pequeño y probablemente necesite pues algún tipo de adecuación, ¿no? Bueno, los servicios que hay en el barrio yo creo que en ese sentido se pueden considerar suficientes, ¿no? Quizá la mayor carencia podría ser de infraestructuras deportivas públicas, pero yo creo que en general los servicios que tiene el barrio son adecuados, es decir, bueno, yo creo que nadie se queja fundamentalmente en ese barrio de la carencia de servicios, pero ya digo que quizá habría que darle más énfasis al tema, aunque estás rodeado de espacios que te permitirían el hacer actividades deportivas, yo creo que ese podría ser uno de los hándicaps que tiene. Y luego a mí me parece que otro de los temas que quizá falta es el tema de la movilidad, es decir, la movilidad está muy subordinada y muy condicionada al coche y yo creo que ese es uno de los mayores problemas que tenemos que afrontar de cara, primero, a mejorar las condiciones de movilidad y, segundo, a permitir, ya decía antes, que una cierta convivencia social y que, por lo tanto, tengamos que reducir un poco esa dependencia de la movilidad. Yo creo que quizá el transporte público en este momento todavía sería deficitario en el barrio de Iturrama, es decir, no hay unas grandes y buenas conexiones, quizá en los bordes sí, pero dentro del barrio no. Y además yo creo que hay carencia de infraestructuras, por ejemplo, pues para las nuevas vías de movilidad, como pueden ser la bici, etc. Bueno, yo creo que las principales necesidades del barrio son las derivadas de la necesidad de rejuvenecimiento, es decir, el posibilitar el acceso de jóvenes a la vivienda, ese yo creo que la situaría en primer lugar, y a partir de ahí, pues lógicamente habría que analizar, porque claro, es un barrio muy consolidado, por lo tanto no se puede disponer fácilmente pues de nuevas viviendas, etcétera, ¿no? Habría que, digamos, aprovechar lo que hay y tratar de darle pues alguna fórmula imaginativa, ¿no? Porque claro, lógicamente no vas a quitar la población que tiene para sustituirla por gente joven, ¿no? Entonces, quizá uno de los mayores problemas para afrontar esa situación sería, primero, el tratar de crear figuras nuevas, es decir, por ejemplo, el modelo de la vivienda compartida, creo que en Iturrama podría ser una buena experiencia, y luego, por otra parte, bueno, pues dotar a los servicios que existen de un mayor atractivo, me refiero, por ejemplo, a los centros escolares, etcétera, para que, de alguna manera, la gente joven sienta ganas de ir a vivir a un barrio como el barrio de Iturrama, ¿no? Entonces, teniendo en cuenta que es un barrio muy desarrollado, yo diría que es de los de nivel económico alto y, por lo tanto, en ese sentido, pues tiene importantes carencias, por así decirlo, ¿no? Desde ese punto de vista. Y yo creo que, claro, esa sería pues una de las condiciones fundamentales. Es decir, para mí el mayor problema es la necesidad de rejuvenecimiento en ese barrio y, por lo tanto, habrá que adoptar políticas precisamente que traten de conseguir que cada vez más gente joven se incorpore a vivir en el barrio. Bueno, los aspectos positivos del barrio yo creo que es precisamente, uno, la trama urbana, luego ese carácter, por así decirlo, muy organizado, es decir, muy remarcado en su estructura, de tal manera que permite una posibilidad de generar un mayor incremento en la convivencia social importante. Y yo creo que otro de los aspectos importantes que tiene, bueno, pues que tiene muchos servicios, es decir, por ejemplo, en el tema comercial, yo creo que sería un barrio a poner, no sé si de ejemplo, pero desde luego tiene una estructura comercial muy importante y que probablemente necesitará quizá más población, aunque es el barrio que tiene más población de Pamplona, pero yo creo que necesitaría quizá más para poder dar salida a todo el conjunto comercial, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que la trama urbana y los servicios de que dispone el barrio, pues yo creo que lo hacen precisamente una de las mejores características que tiene. Bueno, fundamentalmente las inversiones que se plantean van orientadas precisamente a esa amabilización de alguna forma de la trama urbana. Es decir, fundamentalmente tratar de reducir la utilización del vehículo
y por lo tanto hacer de esos espacios que actualmente están colonizados por el vehículo unos espacios libres de utilización y que por lo tanto la gente pueda incrementar las posibilidades de convivencia. Yo creo que ese es el mayor reto y quizá la mayor necesidad, al margen de que bueno, pues se dan efectivamente ya algunos problemas en las infraestructuras. Por ejemplo, pues hay garajes que ya a lo largo de los años, aunque son privados, pues de alguna manera la parte de arriba aunque es privado, es un suelo privado de uso público y por lo tanto ya algunos requieren pues algún tipo de inversiones para tratar de mejorar las condiciones en las que están, y esa quizás sería pues una parte de las importantes a abordar, es decir, afrontar la reurbanización de algunas zonas que precisamente por el subsuelo que tienen garajes, etcétera y tal, que utilizan los vecinos, pues a nosotros sí nos interesaría que eso de alguna manera se reurbanizase, que pudiese utilizarse el espacio superior y que de alguna manera pues se privase, por así decirlo, a la superficie del barrio de tantos coches como hay y que pudiésemos utilizar esos espacios precisamente para incrementar y mejorar la convivencia social. Hombre, yo creo que la característica fundamental en Iturrama es que se vive bien, es decir, es un barrio que tiene una cierta tranquilidad social y la verdad es que, bueno, yo creo que todo el mundo considera que es un barrio en el que vivir pues es algo bastante grato, ¿no? Al margen de que eches en falta ciertas cosas, pero claro, tenemos una ubicación que efectivamente nos permite acceder pues sin mayores problemas al centro de la ciudad, tenemos unos parques magníficos tanto al norte como al sur, y la verdad es que en este momento yo creo que sería uno de los barrios que mejor calificación recibiría a la hora de considerarlos como un espacio para vivir. Hombre, yo creo que colaboración sí existe, lo que pasa es que me da la impresión de que quizá la estructura social no está suficientemente desarrollada, es decir, yo creo que una de las cosas que deberíamos impulsar precisamente es esa, el tratar de que se vaya estructurando de una manera más potente pues tanto la estructura de servicios, fundamentalmente comercios, etcétera, como la estructura social, asociaciones de vecinos, etcétera. Yo creo que ahí quizá el barrio de Iturrama no ha desarrollado todavía suficiente tejido social como para que de alguna manera sea especialmente reivindicativo, ¿no? Y yo creo que ese es un reto importante, es decir, a mí me parece que impulsar la agrupación de las personas alrededor de los objetivos que tienen que perseguir en función de su actividad personal, profesional o de otra naturaleza, yo creo que ese sería uno de los retos importantes, es decir, fomentar el asociacionismo. Lo que pasa es que ahí encontramos una cierta dificultad y es que, claro, no hay locales públicos, es decir, el ayuntamiento no dispone de muchos locales, prácticamente casi ninguno, aparte del Cibibox y algún otro solar, etcétera, pero la verdad es que no hay muchas posibilidades de ofrecer a este tipo de asociaciones locales que pudieran utilizar y por eso quizá lo que estamos tratando de impulsar también es que haya pues una mayor colaboración, porque hay muchas bajeras que están vacías, muchas bajeras que no se han utilizado, incluso algunas no se han abierto nunca, para que de alguna manera se pusiesen a disposición precisamente de todos estos colectivos a un precio muy razonable para impulsar ese asociacionismo y que de alguna manera pues ayuda a crear un importante tejido social. Hombre, yo a un amigo la verdad es que lo llevaría a la mañana quizá a la zona norte, digo por diferenciar y dedicarle todo el día a pasear por allí. A la zona norte de Iturrama es toda la vuelta del castillo, lo incorporaría, aunque no sea propiamente Iturrama, pues a darse una vuelta por la vuelta del castillo y sobre todo la Ciudadela, que a mí me parece un auténtico monumento de esta ciudad que debe de darse a conocer, y después le haría pues un paseo por todo el borde del barrio de Iturrama, por una parte pues desde Pío XII y por la otra parte pues desde la calle Avejeras, dándole toda la vuelta, circunvalando el barrio, que bueno, aunque tiene su superficie, yo creo que es bastante fácil de hacerla, atravesarlo por medio a la hora del mediodía, porque en la calle Iturrama y aledaños pues tienes infinidad de restaurantes, marisquerías, sitios donde efectivamente puedes comer tranquilamente, y luego a la tarde le llevaría a ver un poco la zona sur. La zona sur tiene unas vistas espléndidas porque hay una cierta depresión en donde se sitúa la Universidad de Navarra, con ver aquel campus y ver las vistas que se ven, bueno, pues de la zona alta de la Avenida Navarra, y que desde luego yo creo que es algo que merece la pena, ¿no? Y para terminar,
pues lo metería por la parte central, que es la parte central donde está la Plaza Félix Uarte, donde está el Boulevard de Iturrama, a terminar donde el Frontón de López, y yo creo que de esa manera podría hacerse una idea de en qué barrio estamos viviendo y qué barrio es el que merece la pena ser vivido, ¿no? Es decir, tanto para residir en él como para poder disfrutar de los servicios de turismo. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.